taldeko ordezkari bat, mezu bat irakurriko du. Lehenengo. Esatuko nizueke pizka bat izitzeko. Vale, badaki. Bai. La mayoría de nosotros queremos la paz, pedimos la paz, rezamos por la paz, pero todo parece imposible porque su mayor enemigo, la guerra, parece estar dominando el mundo. No basta solo con la palabra paz, tenemos que conseguir su espíritu, su significado. Debemos seguir hacia adelante con un solo objetivo, la paz. Onera makia nahi dugu, makia eskatzen dugu, makia etortzen dugu eta azkenik udarik edo gararik ez, makia denontzat. Uso zuria, zauritu egin zaituzte, noiz osatuko zara, egoak ebaki dizkizute, ezin izango duzue gan egin. Plumak batzitu egin dizkizute, ezin izango duzue gan egin. Lehen ere osta egiten zenuen eta, orain bere kamorru biziz erasotzen zaituzte. Plaza honetan gaudenok aurra ipatugu, zer demontre egiten dute gure nagusia, zoratu egin aldira, gortuta altaude, ez dut ikusten nola eramaten gaituzte, horregaitik gero batera handu bat bota dezagun. Nahikoa da, gelditu gerra. Musek dirua nahi duela eta hamaika mehatxu bada. Useite berriz huaitatu du tadira mestu nahi laga. Bakean alde egin dezagun denok batera algara. Bakean alde egin dezagun denok batera algara. Erraban espero, itxaropen zuzekara, baina Gerniketik horako erantzune izango zali, horako erantzune edarra denena. Horrek esan nahi dugu, zeu zer. Hemen egotik baino, gehitxoa esango da honek. Zuen zagozie hemen, umetxoak, gaztetxoak, zuen edaden gero izena bani, hemen izenitzen Gernike apurtu terrebenien. Hori ez dakat, hemen, estu honetan, papelin ez dakat, baina bai badakat, barru-barruen zer izen zana. Gernika, gizateri osoa kontutan hartuta, herri txikia izenik ere, ezin da izitik eratu. Gaur egun, golko pertsikoan, biziren egoera larriaren aurrean. Se imponga libremente la razón, dando pasos a la luna de la paz. Eskerrik asko, galdeginua, ikasle, beharriko ziko konfiatzen hori. Mila eskerrak, esan dut. Itxi pasatzen. Torre. Ahí va, el juego. ¿Se queda de quieto? Ahora sí, Hola, Willy. lo chulo,